Horregatik, hitzarmen horretan, ez dugu sartzen bakarrik hezkuntza. Berak esan duen bezala, beste enfoke batzuk ere sartu ditugu. Agenda 2030-eko garapen iraunkorra, eta beste gai bada Nafarroako espezializazio adimenduneko estrategia, S3 izenekoa. Honek ematen du aukera eskaintza oso zabala emateko. Eta zabala, online ikastaroak egongo direlako eta ikastaro presentzialak ere bai. Eskaintza zabala, unibertsitateko ikasleentzat izango delako bereziki, baina baita interesa duen beste edonorrentzat ere bai. Matrikula doakoa izango da, eta izena emateko, joan behar da, udak euskal unibertsitateko webgunera, www.ueu.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.